Gero lan amaketa ikusteko, bale? Hau jokoa gustau jata asmatu dozuena, Apunta hobin berdot. Gustau jata. Ezin da izan horiek, eta nik ikusten bakarrik bi handi bat txiki. Egiten duzu. Horrengoko gaiola. Zer egin duzu bainat? Azkenean, ez deko zuen kolorerik, ez deko zuen kuborik, zedan nahi dekoz berak. Rute zinako nahi txinezea. Vale. Que entre.